Arratsaldeon Antigoko pelotalekutik, arratsaldeon eta arratsalde beroa, zalantzarik gabe, aurtengo da partean beru handiak egin ditu, eta hoien artean zailkatu beharko genuke gaurko hau ere, abuztuaren 19 hau hain zuzen. Azteko bigarren jaialdia astera doa Antigoko pelotalekuan, eta beti bezala bi partidu izango ditugu. Lehenik promesen mailakoa, eta gero elite nagusi helduen mailakoa nahi dezuen bezala. Lehen da biziko honetan, promesan salian hain zuzen, gaur bi pelotari berri ikusi behar ditugu, arrazoi ezberdinengatik legoan etortzerik ez zuten izan, eta gaur lehen da biziko bikotea Alberdi Unai Azpeitiarra eta Iruñeko Beñat Santa Maria izango ditugu, hauek gorriz, eta Urdinez berriz, Adunako Aitor Zabala eta Orioko Oliden Aratz ere, aurten lehen da bizikoz ikusiko dugu Antigoko pelotalekuan. Iaz hemen ikusi genuen, eta aurten ere bere aukera izango du. Zer gertatzen da lehen da biziko partidu honetan? Zer gertatzen da? Bueno, gozen aurrena Alberdi eta Santa Mariarekin. Aurrekoan bikote honek bere partidua irabazi egin zuen. Beraz, gaur irabaziz gero, taldeko lehenak izango lirateke. Galdu, baina 16 kantora ailegatuz gero, aurrera egingo lukete. Eta hori bai, gaur 15 kantoz behetik, azpitik geratuko balira, kanpoan izango gerituzke. Zabala eta Oliden, hauek lehen da biziko partidua galdu egin zuten 22 eta 11. Beraz, gaur, ezinbestekoa zaie, bigarren partidu hau irabazi beharra. Irabazi eta gainera arerioak 15 tanto zazpitik utziko balituzte, klasifikatuta leudeke. Beraz, gaur abuztua esan diteke Zabala eta Olideren teilatu aldean dagoela, eta aiseago daukatela Alberdi eta Santa Maria. Hemen ditugu lau pelotariak, eta aurkezpena egitera doa Iñigo Diana. Ea zer esaten digun, ea nola egiten digun aurkezpena. Ongi etorri ligastako izango da azkeneko partidara. Urrengo astean ja finalerdiak izango dira, eta 6 erdian hasiko die urrengo asteko partida. Como comentaba, hoy es el último día de la liguilla y la semana que viene se jugarán las semifinales y empezarán los festivales a las 6:30 de la tarde. Ezer baino lehen, komentatu, beti bezala, partidu hau ere, YouTubetikan emititzen ari garela zuzenean. Antiguako pilotazaleok kontutikan. Eta gero baita ere, behin etxea jatzen zeatenen ere, ikusteko aukera izango dezute Antiguako pilotazaleok kanalean. Eta, bueno, beti bezala, quiero recalcar que, bueno, debido al coronavirus tenemos que seguir las pautas recomendadas desde el gobierno vasco y estamos recalcándolas todos los festivales. Y hoy también os las voy a recalcar. Por una parte, tenéis que tener la mascarilla debidamente colocada y no se puede ni comer ni beber. De esa manera pues garantizaremos de que la mascarilla esté debidamente colocada. Por otro lado, recordad que tenéis gel hidroalcohólico en la entrada del frontón para limpiar las manos. Y bueno, no os podéis sentar en los huecos donde pone EZ. Os habréis fijado que en algunos huecos pone EZ. Ahí no os podéis sentar. Y, por favor, mantener la distancia de seguridad entre las personas. Bueno, os habréis dado cuenta que solo hay una entrada y una salida en el frontón. La entrada es por el lado del rebote, la salida es por el lado del frontis. Y, bueno, luego comentaros que vamos a hacer un sorteo de los vinos de Inurrieta, de una caja de vinos de Inurrieta, entre el partido de promesas y el partido de élite. Eta, bueno, hori esan da, orain bai, atxaldeko lehenengo partiduko protagonistak aurkeztuko dizkizuet.
Alde batetik, epailea. Aurreko epaile bezala, Mikel Manterola ibiliko da. Eta atzeko epaile bezala, Imanol Yanguas. Eta lehenengo partidu honetan ibiliko dien pilotariak, gorriz, 18 urterekin Azpeititik dator bera, Ilunpe klubean dabil, eta bera da Unai Alberdi. Bere bikotea, Iruñatik dator, Oberena klubean dabil, 19 urte ditu, eta bera da Beñat Santamaria. Eta urkariak urdinez arituko dena aurrelarie, adunatik dator, Amezketako Zazpiturri klubean dabil, 19 urte ditu, eta bera da Aitor Zabala. Eta berekin atzelari lanetan ibiliko dena, Oriotik dator, Añorga klubean dabil, 19 urte ditu, eta bera da Aratz Oliver. Bazkorte hon pilotariek eta disfrutatu partida. Bueno, entzun duzue, Inigo izan berrikoak izan ditu, txampona bota, eta nik uste, urdinak atzo ere guztiak, txampon guztiak urdinak izan ziren, eta gaur ere bai, beraz urdinak duenak bere bentajatxo dauka. Eta ikustezakon. Epaileak emesi ditugu, Manterola eta Yanguas, eta adunako aurrilari izango da, sakea aterako dira. Hortxe, azera ematearikoa, eta zazpirak eta 5 minututan, lehen da biziko zen. Alberdi. Santa Maria, lehen da biziko zaurten. Elementiko pelotaretuan. Oso goitik oli denen pelota hori. Atzelariak ari dira behin da horrezkatzen. Santa Mariak iezkoan pelota. Atzera Zabalak. Errebote ingurutik. Santa Mariak. Unai Alberdik. Zabalak. Atzera Zbeitiarrak. Eta hori denek ekartzerik ez. Beraz, bat eta huts. Gorriak aurretik. Lehen da biziketartu egin dutelako. Partidu hasi baino ez da egin. Eta mentxe ditugu, gorriak sake egiteko prest. Hortxe Unai, Zbeitiarra. Inupe elkartekoa. Hortxe, sake egiten. Zabalak erantzun. Santa Maria berandukan berritu da. Unai atzera. Arazentzat, oliden horietarraren zat. Zabalera Zbeitiarrak. Oso gora Zabalak. Eta bi eta huts. Gorri. Bueno, gora amezketa inez ari dira. Eta Zabalari esaten diote hori amezketako eskolan Zazpiturrin dabilelako. Zakaturatu nahi, Zabalak erantzun, Aratzak eskerraz gozatuz. Ederkin, Santa Maria eskori, Aratzongo gozatuz, Santa Maria. Atzean, patua. Ezkerre Zabalak, Unai atzera. Aratzek, Santa Maria gozatuko den, Aratz, Olidenek, Santa Maria gorain bai gozatu dira. Ezkerre sartu beharko du horietarak, bikain erantzun. Santa Maria, iesian bezala,
Zabalak, ezkerrez, Nafarra. Zabalak, ezkerrez, Santa Maria. Adunako Zabalak. Atzera, ezker palita jo, eta eskubi sartzeko moduan, Nafarra. Oliden ezkerrez. Santa Maria. Ez da entzuten? Tanto luze jokatzen ari dira hau. Ederki hori denek. Santa Mariak atzera. Unai Alberdik, Aratzek Sotomanoz, Azpeitiarra Zabalera, Zabalak erdi-erdian. Aratzek ekarri, ondo. Moz Azpeitiarrak, Aratzek eramatea, Biken defensan ondo ari da Arietarra. Beragintza pelota da. Santa Maria ezkerrez, atzera, gozatuz. Berdin egiten du Arietarra. Santa Mariari gora joan zaio, bat eta bi momentu honetan. Bat eta bi. Bueno, bat eta bi momentu honetan, eta zabala izango da, sakia egingo du. Azpeitiarrak airea hartu, Zabalak moztu, ezker esartuko da Unai, eta Aratzentzat, pelota. Berriko ere Oriotarra, Iruñekoak atzera, Oriotarra. Ezker Unai, atzera, Oriokoak, gozatuz, atzera, Azpeitiarra. Oriokoak. Txokoan Azpeitiarrak. Eta epaiak ontzat eman dute. Marmarra izan da hemen pelotalekuan. Atzea botako du Unai. Bota du. Eta aire zekarri Aratzek. Atzean zigortzen ari dira. Txokoan Azpeitiarrak. Eta orain bai. Epaileari zerbait ere esan dio, oso garbi esan dio, tantoa lehen da bizikoa izan dela, eta ez hau hain zuzen. Gorriek 3, urdinek 1 momentu honetan. Gaur epaileek eskuzaba izateko aukera hartu dute, hau da, atzen tarteak eta gauza horietan patxadak gehiago egiteko asmo hartu dute, zen naiz eta aizea aldatu den, Donostian aldatu baita zerbait aizea, horrendik ere pero handi egiten duerako Antioco protokolu zilo honetan. Zake ateratu Azpeitiarrak, atzera eta Aratzentzat izango da, eta Aratzek huts egiten du. 4 eta 1. Lehen esan dukun bezala, Zabala eta Olidenek ate bakarra dute. Garaipenaren atea hori gatuzkero ez dago zer egin. Azpeitiarra, Unai Alberezak ere. Zabalak erantzun. Moztu Unai. Aratzek ondo. Santa Maria. Santa Maria. Aratzek, Unai ezkerrez, txokotik, Adunakoak, Zabalak, atzera, errebotetik, Santa Maria. Ezin gozatuz gabil, Adunakoa. Aratzek, utz egiten du eta txaparadekoa. 5 eta 1. Partidua irabazi behar baldin bada, eta gaur ezinbestekoa zaie partidua irabaztea, beste modu batera jokatu beharra dago. Eta ez dago olako erregaliak egin beharrik. Unai, Azpeitiarra, zake ateratzen. Zabalak ezkerrez. Azpeitiarra nintzat, txokoan eta tanto.
eta tanto, partidua ez dut esango apurtu zaigunik, puskatu zaigunik, baina animoak eta jokua eta gauza horietan alde handietako gorri eta urdinen artean kolorea erabat gorri baitu orain artekoan behinepein partidua. Azpeitiarra sakeatera, ezkerrez hori denek ekarri, eta pelota gozoa Santa Marian. Atzera, airez horietarra, Azpeitiarrak indartzu Zabalera, Zabalak ekarri, txokoan utzin izan du Unaik, ez du asmatu, Santa Maria orain, Araz, eskubiz, Santa Maria eskubiz, Orioko ezkerrez, eta Santa Mariak gora bota du, 2 eta 6. Bueno, ezinbestekoa zuten tanto hori urdinek, ze oso dinamika, oso bide kaskarra hartu izeukaten partidua. Hortxe dauzkagu urdinak, Zabala eta Oliden, eta baita ikusleak ere, aldizkariak irakurriz eta punteak hartuz, eta beti etorri oiren jendea Antigoko pelotalekura, zintzurra guztitzen une honetan Unai Alberdi, eta ez dute Santa Mariak eta berak hitz handirik trukatu. Partidua garbi samar daukate, naiz eta sakea arerioek izango duten. 2 eta 6 Antigoko pelotaleku hontan. Esan bezala, Olidenek eta Zabalak aurrera egin nahi baldin bat duten, derrigorrez irabazi beharra daukate gaurko partidua. Zabala, ezkerrez Santa Maria. Erdi-erdian Olidenentzat. Ezker paretaja. Atzero Santa Maria. Bera, bizkarra erakusten Oriokoaren. Iruñeko jotzen. Ez du gozatu horrengoan, ezkerra sartuko da Araz. Berriz ere Iruñekoa. Atzera. Eta 7 eta 2 Aratzi, pelota hori goiko Sabaira joan baizaio. Itxura txarra hartu du partido honek, itxura txarra urdinentzat. 7 eta 2koak gauza asko esaten dut. Pelota aldaketa egin du Unaik, eta ateratzea dijoa une bat edo bestera. Hortxe. Sotamanos Zabalak, Santa Mariak, Zabalak atzera, eramango dute bai, Unaik ezkerrez eraman, Zabalarentzat atzera. Ezkerrez hartuko da Iruñeko Beinak. Atzera, gozatuz orain kontan Olidenek, orain arte joduen pelotakadarik dotorena. Atzera Zabalak ere, eta atzean jokatu nahi dute bizten da. Lipa eta Zabala, baina gozatu gabe, malizia gehiago behar da. Hor zerbait egin nahi balin da. Atzera Alberdi, Sotamanos Olidenek. Aire moztu bikain Unaik, guelta berriz ere Zabalak, eta txoko-txokoan zoratu egin ditu bere kontrarioak, eta 8 eta 2 saiatu egin dira, saiatzen ari dira, baina markagailuak argi eta garbi erakusten du ze aldetara lerratu den gaurko partidua hori, ze aldetara makurtu den. Orain arte behin. Eta partiduaren hastapenetan 6 kantoko aldea interesgarria da beti. Ez erabaki horra, baina bai interesgarria. Bueno, pelotekiak horrekiak izketan, eta Unai izango da sakea ateratzen. Hortxe, Azpeitiarra, Basterkasi, Motz. Larri ekarri Aratzai. Liparetak hori Azpeitiarrak eta 9 eta 2.
bederatzi eta bi, badirudi partituak ez duela emoziorik izan. Nahiko dominatzaile egertzen ari baikira Unai Alberti eta Santa Maria Beñat. Unai. Eta huts egin da Zabalak hirugarrena lortu du. Josean Jantzaida. Ikusi bere bezala orain, errepika benean, eta Unai hartzerik ez du izan pelota hori. 3 eta 9. Bueno, sakea berriz ere urdin, eta Ezkerparitan kontra, Ligorria, Unai eta Santa Maria. Unai sartu dira. Hori den. Santa Maria, pelotak iesen dira. Zabalak. Bero. Txokoan oso bolita. Gau eta 9. Berak badaki zerbaitekin beharra daukala. Nolabait erritmoekin beharra daukala. Irabazi ez. Urbildu bakarrik hori egitekotan. Santa Maria hori. Ez du gehiago gozatu horiekoak. Hala ere 5 eta 9. Santa Mariak huts handia egin baitu. Eta nik uste Unai izan dela kasu hontan etena eskatu duena. Hasieran esan dugu gaur epaileak inoiz baino eskuzabalago izango direla atsedenaldiak eta hartzeko eta egiteko, ze bero handia egiten baitu hemen Antigoko pelotaleku honetan, bildu honetan. 5 eta 9. Zabala eta hori dene hizketan aritu dira. Ez dakit zer izan duten izpide. Nola jokatu edo ez dakit. Eure kontuak dira horiek eta oinak lehortzen ari da Unai Alberdi, eta nik uste gauza bera egingo duela, gauza bera, baina beste puntu honetan egin du hori Santa Mariak, Beñatekan zuzen. Eta epaileak bai eskamaten duenean, sake egiten izango da, Adunako Aitor Zabala, hortxe duzue, urdina. 5 eta 9. Azpeitiarra sartu. Sokoan bere burua saldu Adunakoa. Zabalera da, gehiagik gozatu dago. Presaka eta frontoiari behar bezala neurriak hartu gabe. Eta Azpeitiarrak 10. egin du. 10 eta 5. Nik uste 6 ari direla. Ez dute joku sendua erakusten bainepe. Ez Zabalak eta ez hori denek gaurko honetan. Bueno, Unai Azpeitiarra sake egiten, eta 11. tantora joan nahi dugurak. Hortxe sake egin. Zabala. Atzera Unai, errebotetik ondo ekarri hori denek, atzeko pereta jota, txokoan sartu berak, eta Santa Mariari gora joan zaio. Irabaztea gauza bat da, partidu txarra izatea beste bat ordea, eta gor egiten zaite izatea, baina orain arte aukera gutxi izan dugu txalotzeko, eta itxurekadeko bukaerak baino gehiago ikusi ditugu. 6 eta 10 sakea urdin, errestoan gorri. Ezkerrez Santa Maria. Aratzek, erdi-erdian, Santa Mariaren zat. Aratz. Santa Maria, ezkerrez horiokoa. Ezkerrez Unai Alberdi, eta pixkat Zabalera. Kosta egin zaio behar bezala jartzen
Oriokoari, eta txapara joan zaio, gauza bera egin zaio, gertatu zaio, kasu honetan Unai Alberdiri. 7 eta 10. 7 eta 10. Partidu kaskarra. Hemen bai urdina eta animoak hemen botatzen dizkiete, baina ez dakit ba. Gauza guztien premia izango dute gaur partidua irabazteko. Hortxe, gure pelotariak. 7 eta 10. Bueno, gauza gutxi egin da, urbildu gutxienez egin dira. Aratzek atzera, ezkarrez, Santa Maria. Atzera, orain dago zatu du Irinekoa. Gauza berdin, ezkarrez, aratzolidenak. Ondo, Nafarra. Baita Gipuzkoarra ere. A ber, aratzek zerretzen dugu. Ilesean joan zaio, eta ezkerrez Unai Alberdiri jaso. Berriz. Pelota bikaina Zabalaren baina saldu, inspiraziorik gabe dabil tanto amaitzerakoan. Eta Azpeitiarra bai, 11. egin du, eta 11 eta 5, markagailuan jarri. Partiduaren erdira etorri zaigu, partidua erdira etorri zaigu, eta egia da hor urbildu direla momentu batean, eta pixko bat ilusia piztu ere egin zaigula, 7 eta 10 egon direnean, baina berriz ere 11 oso kaskar ari zaigu joaten partidu hau. 12 eta 7 momentu honetan. 12 eta 7 eta egun arratsalde bero batean partidua nahiko hotz. Unai. Oriotarra, Azpeitiarra ere nahiko patxal, 8 eta 12 pelota aldaketa horixe egina izan du Zabalak, eta ea bada, adunako esake ateratzen. Ezker parita jo, Santa Mariak, ondo. Aratzori Santa Maria. Ondo, gozatuz horiekoa. Gauza bera egin du, Iruñekoa. Ondo. Santa Maria, atzera. Dominatzaile bera. Ondo. Hori ben. Santa Maria, ondo. Bastarrean, txokoan. Ezker sartu behar aratzek. Eta aratzek 13. oparia egin die Alberdi eta Santa Mariari. 13 eta 8 momentu honetan. 13 eta 8 momentu honetan. Hanka lehortu, gorriek, eta berriz ere Azpeitiarra sake egiteko presta. Hortxe, hanka lehortzen. Erdira joan, eta badoa. Hortxe duzue, ezker pareta. Ezkerre sartuko da hori den, Zabalera Azpeitiarra, Zabalak golea zondo. Atzera Zabalak. Ezin gozatu, oso gozak ez da behir, gaur adunakoa. Hori baina askoz pelotari handigoa da, eta oso salduta dabiz. Zabala ederti oraingotan, ekarri Azpeitiarrak, eramaten du txalo asko izango du. Ezin izkoa da, 9 eta 13 behar genuen, animo pixkat behar genuen, frontoia pixka bat
berotu ez dugu eskatuko, baina animoz behintzat betetzea. Eta tanto honetxek 9:13 eman digu hori. Ikusten duzuenez gaur, ohikoa baino gehiago esertzen ari dira eta zintzora bustitzen ere bai pelotariak. Hortzen ahaztuan, Burumakur Alberdi, kontari Aratz eta Zabala, lehen da biziko Gorriz Santa Maria Nafarra, eta hortxe pelotazaleak. Tomas Ezeiza aldizkaria fin irakurtzen. Luis Valencia Garabai tantoen kontrola zorrotz eramaten. Aurreago, Zubizar eta Azkoitiarra, pelotazela handia bera. Bueno, urdinak sake egiten, 9 eta 13. Ea, bizka beratzen zaigun, berotzen zaigun partidua. Atunako sake egiten. Justu Xamarragarri, moztu, Aratzentzat pelota, Zabalera Unai Alberdik, eraman Zabalak, txaloak asko izango dira orain kontan, bai. 14 eta 9, eta merezimentuz eginda jotako txaloak ziran hoiek. Merezimentuz jotako txaloak ziran hoiek. Eta Unai sake egiteko prest. 14 eta 9. 14 Gorri, 9 Urdin, Zabala, Unai. Oso gozakaiz gaur adunakoa. Hori denek ezker Zabalera, Santa Maria, Zabala goleaz, eta txapagainean Azpeitarrak, eta zalantzan ikusi ditugu epaileak, 15 eta 9. Betikoa izan ote da, ez ote da, bueno, epaileak ez dela izan esan dute, eta hortxe. Gorria sake egite. Unai, txapagainari esindako pelota, eta horrelaxe lortu du 10. 10 eta 15. Urdinak sakean, Gorriak errestoan, eta holaxe dijoakigu partidua. Frontoiaren erdia kontu kontari Urdinak, zintzurra busti, behin da berriz, gaur bidezkoa den bezala, hau gaur ez da itzakia, baizik premia baizik, eta hortxe Zabala sakea egiteko prest. Zabala, ezkerre Santa Maria, ondo arratuz, hori den, bikain, Santa Maria, txokon, gozatuz, hori den, eta Zabala, 16 Gorriek, 10 Urdinek momentu honetan. Eta oinetakoak behin eta berriz sekatu nahi ikusi ditugu 4 pelotariak. Ez dut uste ezetasuna dagoen frontoian, baina, Azpeitarra sake egiten, ezkerraidez sartzen da adunakoa, Zabalean Unaik, Maleziarik gabe, ezker Santa Mariak, eta orain hori denek, eskubiz, ezker Santa Mariak, atzera, hori den erantzuten. Bueno, Zabalean oso ondo botako pelota Santa Mariak, ederki ekarri Zabalak, meritu handikoa zen hori, hori denez zer egiten duen, eramaterik ez, eta 17 eta 10. 17 eta 10,
Eta ez diot itxurarik ikusten partituari. Nik uste oso bide okerrean sartu direla urdinak, nola Zabala ala hori den, eta asko kosta behar zaio. Nekez emango diote jira eta buelta partidu honi. Oso nekez. 17-10, alde handia, eta jokuan irmotasunik eta ez da nola esan, sentutasunik ez diot ikusten bikote urdinari. Pentsakor hori den, bere eserlekuan, Imanol Manterola epaia berari begira, eta hor ditugu Laizter pelotariak berriz ere lanerako prest. Unai, sakea egiteko prest. Hortxe dugu gara. Azpeitiarra ezker sartuko da hori den, jarri xamarakarri, bipar eta finak orain honetan Azpeitiarrak eta ezker Santa Mariaren zat. Eta Santa Mariak utxandia, 11 eta 17. Opariz betetako arratsaldea doa Antigoko pelotarekuan. Zabala etxita ikusten dut. Tantoak egiten ari gera, baina maleziarik gabe eta batez ere partiduari buelta emateko itxurarik gabe. Bera, sakea egiten. Ezker sartuko da Santa Maria, eta honi ere goiko txapara joan zaigo. 12 eta 17. Ez dut gehiago esango partidua kaskar doanik. Ukatu ere ez dut ukatuko. Zabala. Ezker sartuko da Santa Maria. Zabalak oso dati moztu Zabalera. Eta 13 eta 17. 13 eta 17. Urdinak, sakea, gorriak arrestoan. Jendea txalotzeko dago. Unai, eginez. Txokoan Zabalean Zabalak, bere burua saldu du, eta orain Azpeitiarra txokoan, ekarri Zabalak, bueno, kanto politia hau, ondo hori den ere, eta orain dejada politia Zabalean Unai Alberdik, eta 18 eta 13. 18 eta 13. Bueno, berriz ere zintzurra ustitzera, eta ez hanka lehortzera berriz ere. Zapatilen sola lehortzera etorri da Azpeitiarra. Elastikoa nahiko narrastua dauka, lurriak irabueltan ibili baita eta galtzak ere bai. Zak egiten, 18 eta 13 partidua. Bipar eta Azpeitiarra, Zabalak harrapatu dengo du, baina maliziarik gabe. A ber, aratzak, gozatu du. Eta gozatu, eta 14 eta 18. 14 eta 18 partidua. Ia berotzen zaigun partidua. Behar dugun, arratsaldeak eskatzen du, giroa galegia, hortxe adunakoa, sake egiten. Atzera, ezker sartuko da Santa Maria. Larri baina karri. Zabalean Zabalak, Azpeitiarra moztu, eta Zabalari txapara joan zaigo. 19 eta 14. 19 eta 14. Bueno. Unai Alberizakea. Hementxe, gure begien aurrean. Ezker sartuko da hori den, ekarri. Santa Mariaren gozoa, atzera honek. Hori den, txokoan Unaik eta 20 eta 14. Partidua erabaki da. Nik uste jokuan ez dutela behar beste asmatu urdinek, morala aspalditxo
galdu zuten, eta arrastaka edo momentu honetan frontoian. Txokoan, mina hartu du Zabalak, mina hartu du Zabalak, baina bulta eman dio, ez dut uste eramateko gauza izango denik, bai, baina mina belaunean edo, ez dut eskumuturrean edo, bai, ez dut, min hartu duen, atzera Santa Mariak, ondo hori denek, Santa Mariak hori denek aire, unai gitaretak eginez, Zabala, Santa Maria, Boliaz, Zabalak, bai, mina edo bai, nakurtu ere egiten da, hori minaren ezaugarri, minaren seinale da, hori den jokatzen, eta 15 eta hogei momentu honetan. Ostanto, ez dira asko, ez da beste munduko aldea, bestelakoak ere ikusi izan ditugu, baino egia zait dagoen. Bueno, atzeen bat gehiago. Ongi merezia. Hortxe 41 minutu daramatzako hemen frontoian, peloteriak ikusiz. Zabala mina hartu du, eta ez dakit, ezkerra hortxe sorbaldatik ukondoratu bantarte horretan dauka mina, ez dakit jokatzeko gauza izango da, bai ez dirudi, baina biztakoa da, bueno, ez dagoela behar bezala. Zemuzakoen galdetu dio Santa Mariak, eta adunakoa sakea egiteratua. 15 eta 20. Oso motz, eta iaia tanto izatzen. Eta orain gontan, dudamudako tantoa izan da, irribarrez dator Azbeitiarra, eta nik uste arrazoi zuela. Sakea motz geratu baizaio Zabalari, eta epaileak ontzat eman du. Azkeneko tantoa, gorrientzat, eta ezker sartuko da Oliden. Atzera Santa Maria, Olidenek ekarri, Eskubiz Azbeitiarra, eta partitua bukatu da. 22 eta 15, beraz, partida erabaki ez ezik, Alberdik eta Santa Mariak urrengo fasean egoteko eskubidea lortu dute, eta Zabala eta Oliden berriz kanporatuta, orain arte ez baitute tantorik lortu. Beraz, gauzak horrela daudera, atxeden une bat hartuko dugu, eta bigarren partidua zuzenean emango dizuegu. Beraz, guk ere pelotarien modura atzeen tarte bat hartuko dugu, eta gero bigarren partiduaren kontakizuna zehazmeatz edo egiten saiatuko gera. Badakizu zein izango ditugun urrengo partiduan, Unai Mata eta Iker Erizegi alde batetik, Julen Alberdi eta Josu Irureta bestetik. Berez oso partidu polita. Hori kontatu nahi dizuegu, hemendik minutu batzuetara. Gero arte.
Antiguotik, agurterdi berriro ere, eta lehenxeago agitu bezala atsedena behar genuen, atsedena hartu dugu, eta berriz ere gure programarekin gatoz zuzenean, abuztuaren 19. honetan, arratsalde Sargorian. Gaur laguntzaile berri batzuk ere baditugu, Xabi eta Eneko eta Manes ezaguna da gure artean, eskerrik asko bereiei, egoera larri batean laguntzera etorri direlako eta programa egiten ari gerelako hemen Antigoko pelotalekutik. Senior mailako pelotariek izango ditugu une batetik bestera, eta eskatzen baldin badia zuen, gauza nola dauden gaurko bigarren partidu honetan, Unai Mata, Iker Elizegik eta Julen Alberdi eta Josu Irurita kokatuko duten honetan, izango ditu bikoteak sailkaturik daudela urrengo partidarako, urrengo faserako. Baina, naiz eta erabaki horra ez izan alderdi hortatik, sailkapenak eta alde batera utzita, baina nik uste guztioi interesen zaigula eta beraiei ere bai, lazai partidu txukun bat eskaintzea. Esperantza horrekin gatoz eta horrekin hasigera kontakizunak egiten. Unai Mata, Mendillorrikoa, Iruñarra eta Oberena taldean dabilena azkeneko urteotan. Iker Elizegi Asteazukoa eta Andoaingo Gazteleku klubean elkartean dabil azken urteotan hau ere. Julen Alberdi Zizurkilgoa Gaztelekun pelotari egina eta hortxe dabil, eta azkenik Lantzetik dator Josu Irurita Oberena taldean dabilena. Gauzak ikus ditzago nola joan ziren euren aurreko partiduetan. Matak eta Elizegik hiek jokatu zuten oso maila politean, eta azpimarratzekotan Mata egingo genuke oso maila honean jartu zalako, eta Elizegik ere ondo lagundu zio, baina nolabait ere ez du bakarrik, jendeak ere pelotazaleak Mataren lana txalotu zuen. Besteetan, Alberdi, Julen eta Josu Iruritaren partiduan, jaun eta jabe Lantzeko pelotaria izan zen, atzelaria. Iruritak berak jotako musikarekin jarri baizituen. Baita bere laguna ere Julen Alberdi, baina batez ere bere kontrarioak errez ibili izan eta kolorik gabeko partidua izan zen. Aintzan biztakoa, aintzan handia, aintzan abarmena Alberdi eta Iruretaren nagusikoa. Pelotariak, epaileak frontoiardean ditugu, Jankuaz eta Manterola eta Jankuaz pelotariekin hitz egiten, seguru asko partidua lasai artezaten eskatuz, eta erdira doaz, eta une batetik bezera, Inigo Bienaren aurkezpena eskainiko dizuegu. Hortxe ditugu pelotariak. Eta promesako partidua ondoren, orain eliteko partidua izango dugu. Gogoratu, urrengo astean final erdia jokatuko diela, arratsaldeko 6:30 hasiko diela partida. Recordar que la semana que viene se jugarán las semifinales y empezarán los festivales a las 6:30 de la tarde. Eta bueno, Gorriz, 20 urterekin, Iruñatik dator, Oberena klubean dabil, eta bera da Unai Mata. Eta bere atzelari lanetan ibiliko dena Gorriz ere bai, Asteazutik dator, 20 urte ditu, Andoaineko Gazteleku klubean dabil, eta bera da Iker Elizegi. Eta urtailean, Urdinez, aurrelari lanetan ibiliko dena, Zizurkildi dator, Andoaingo Gazteleku klubean dabil, 19 urte ditu, eta bera da Julen Alberdi. Eta bere bikotea izango dana, Lantzetik dator, Iruñako Oberena klubean dabil,
22 urte ditu, eta bera da Josu Irurita. Bueno, erafortu lau pilotariei, eta disfrutatu partida. Bueno, txampona bota dute, eta ikus dezagun, urdin atera da. Bueno, xehetasun polita da hau, esan dugun bezala, gaur neurri batean, Andoaingo gazteleku eta Iruñeko Oberena elkarren kontra jartzen ditugu. Unai Mato Oberena, Iker Elizegi Andoain gazteleku, Alberdi Andoaingo gazteleku eta Irurita Oberena. Beraz, saltza polita da, ikusi behar duna, lau pelotarien artean. Urdin eta Julen Alberdi sakea egiten, hortxe duzuen. Eta lehen da biziko tantoa sakez Julenek egindakoa. Ea, berez maila honeko partidua zan beharko luke. Kontatu behartuko honek. Hortxe zizurkikoa. Aire mata. Irurita. Atzera Lizei. Irurita Eskubiz. Iker. Josu. Zabalera Matak. Julenek. Elizegik. Atzera. Ez zu gehiagi basatu. Irurita. Gogor hasi da. Ez da berriketarik. Arratsaldeko 8 Antioko Elizan, kanpontorrean, noski. Julenek atzera Ikerrek goleaz. Julenek atzera, Ikerrek ezkerrez ekarri. Josu Iruretak atzera, patxada guztiz Iker Elizeik, atzera Julenek ere, Iruritarentzat atzea. Partidu gogorraren itxura hartzen diogu honi. Ea esmatzen dugun, ezkerrez azteazukoa, eskubiz lantzekoa, eta gozatuz oso atzera. Julen Alberdi, atzera berriz ere. Ez dago hemen aurreko kuadroetan jokurik. Oso gogorra, aurreko tanto hau. Julen. Iker. Josu, bai jauna, Irurita. Elizegi Iker. Irurita. Ezkerra idean Mata. Julen Alberdi. Iker. Elizegi atzera, Josu ekartzea, Larri Xamar. Pelota ona Matarentzat. Atzera honek. Josu bolea zonto. Matak. Atzera berriz ere. Atzeko kuadroetan dago erroka. Txokoan Matak, Julenek saldu bere burua, pelotako zoan Josurentzat. Asko jokatzen ari dira, oso luzea. Oso luzea. Iker, txokoan Julen Alberdik, Zabalera Matak, saldu egin du bere burua Elizegik, atzera Iruritak, eta tanto urdina hau ere, 2 eta huts. 2 eta huts. 2 eta huts. Bueno, gogorra. Hau atzeen hartzeko modukoa da. Manez, gutxiego erekin hartzen dugu guk atzeena, asko nekatu gabe. Julen sakea egite. Ezkerrez Iker. Eta tanto. Hiru eta huts. Hortxe pelotariak. Danak. Atzeko ermaren kontra inguru hortan behinepen.
Julen sakatera, sakera ateratzea, hortxe. Ezker sartuko da Iker. Josu, aurrekoan partidu handia jokatu zuen Josuk eta gaur ere bide berbera hartu du. Gaizki sartu zaio Julen Alberdiri eta gaizki sartu eta guztiz engainatu du Iker. Berak uste zuen Ikea joda eta Zabalera eskubira etorko zitzaiola eta ezkerrera egin dio pelotak 4 eta huts. Baina ez dakit iruditzen hauza izango den, nik uste partiduak berdintzeko bidea oraindik ere har dezakela. Ze oso pelotari gogorra dira Mata, zein, Iker eta hauek ez dute inoiz partida entregatuko. Julen sakea egiten. Alberdi jauna, hortxe. Ezkerre sartuko da Iker. Atzera Iruritak. Ondo Ikerrek, Zabalera Julenek, Iruritak. Gozatuz atzera. Tanto izango da, ez, eraman ondu. Txokoan Zabala, txokoan zalantza ditugu guk ere, hor dudamudakoa izan baita, eta azkenean bat eta laukoa eman diete, eta epaileak motel samarri biliote diran edo adirazi dute, gorriak, bai polemika pixkat, ikamika pixkat izan da hor, baina gorri eman dute, eta Unai Mata sakea egiten. Irurita ez, Julen Alberdi errestoan, Irurita boleaz, ondo, Ikerrek atzera. Atzera Iruritak orain, ekarri, oso pelota zaila ekarri du, berarintzat urrengoa ere, eta orain Iker izango da. Zabalera, Iruritak esku ondo sartzeko adinean leku ikusi du eta baita sartu ere. Ezkerrez lantzekoa. Azterzukoak indartsu atzera. Iruritak ondo. Oso kanto gorra hau ere. 4-1 Ikerrek oso pelota zaila jarriatzen, ondo ekarri Iruritak, aurrelarian jokua momentu honetan, Mata eta Julenen artean, atzera Ikerrek, Matak atzera berriz ere, bolea sartu beharko du Josu Iruritak. Ez dakit errista egingo balute bezala dabiltza pelotaria, bai? Ez da bat ere guztua Unai, Josu atzera, Iker, Julenek ere atzera. Atzera Ikerrek. Gozatzen Iruritak, gogotik gozatzen. Txokoan bere buru esaldu du Alberdik, eta bosgarrena egin du, Iruritak ez atzea eta ez aurrea hortxe geratu dira, eta atzelariak egindako tantoa izan da. 5-1. Ez dakit zer pasatzen ari dan gaur. Hautsa edo dagoelako errista egiten dute pelotariek eta hanka busti beharrean dabiltz behin eta berriz. Sake egiten Julen Alberdi. Aurtengo txapelketako pilotari harinenen artean dago Zizurkigua. Eta lehen da bizikoz elite maila jokatzen aurten. Zabalera, Ikerrek ondo erantzun, Iruritak, Matak, Iruritak, atzera Ikerrek,
Josuk ezkerrek doktore. Ikerrek ere, bai, gozatuz. Izugarrizko mailako peloteriak ikusten ari dira gaur, eta batez ere atzeko kuadroietan. Ondo ari dira bi peloteriak. Berrik eta gutxirekin. Iker, Julene bere burua sartu, baina erristatu eginda berriz ere, eta ez da gitzer gertatzen ari den, baina 6 eta batekoa, eta hankak seguru nago berriz ere bustiko dituela. Bai, hanka bustitzen ari da momentu honetan Unai Mata, erristatu egiten dalako behin eta berriz. Ez da gitzer gertatzen da. Bueno, Julen sakea egiten, zizurturikoa. Matak. Irurita. Iker. Txapagainean Alberdik eta polita. Oso polita. 7 eta 1. 7 eta 1 urdin. Bueno. Hau ere, oso eixe okertu da partida alde batera. Matak. 8 eta 1. Bigarren tantoa da sakez egina. Julenek egina dudamudakoa izan da. Eta atsedena eskatu dute urdinek. Ez dira asmatzen nahi, salduta dabiltza, eta lehen da biziko partiduan gertatu zen bezala, Josu Irurita da, hemen txistulari, eta besteak bere biribilkitaren arian dabiltza dantzan. Kantariak ere baditugu atzekaldean, biribilketa esan dugu, eta hemen kantaria badauzkako atzean. Dorrientzat animoak ere bai, animoak eta jokua beharko dute, partidua egokitu nahi baldin badute. 8 eta 1 eta eurak izango dira, urdinak. Julen izango da sakea egiten. Zandukun bezala, bi bigotea daude urrengo finalerdietarako zailkatuak. 8 eta 1, eta horietatik sakez eginak, Julenek biditu. Josu berari eman dio pelota eta sakea egitera doa. Hortxe daukazuen. Behin da berriz gozatuz. Julenek oso larri ekarri du Erizei. Atzera Iruritak. Erizei atzea, baina ondo oraingoan gozatuz. Iruritak. Iruritak ezkerrez. Ikerrek ez du amorerik emango, Ikerrek ez du amorerik emango. Hortxe atzera. Julenek atzera. Errebot ingurutik, Ikerrek ekarri. Eskubiz Josu, Iruritak. Ikerrek, ezkerparita jo, eta hortxe geratuko da Josuk. Moztu egiten du, ezkerre sartu beharko du Matak. Eta Josu eretza berriz ere. Gehiagik gozatu gabe. Ondo orain. Aurrerarien jokua, hortxe dabiltzen Mata eta Julen Alberdi. Irurita Boleaz, Ikerrek Zabalera, Sotamanos Iruritak, Moztu txokora Elizegik, Julenek erantzun, Elizegi berriz atzera jotzen, saiatzen ari dira gorriak, baina azkenean, behin da berriz gertatzen ari den bezala, 9 eta 1, alde batera erortzen dela tantoa, eta hortxe dago partituaren gakoa, hortxe dago koska, eta 9 eta 1, eta ematen du itxuragabeko partidua ez, jokatzen ari dira, baina tantoak, aldez edo moldez, batera bestera, alde batera eroitzen den. Julen sake egiten, ezkerre sartuko da, eta tanto.
10-1 hirugarren tantoa Julenek sakez egina. 10-1. Bueno, Julen berriz ere sake egiten. Aire matak. Julenek txapagaina moztu, ondo arrotu du matak, atzera iruritak, boleaz eta txapapera, 11-1. Alde handia da, batez ere gorriak, pelotari handiak dirala kontuan hartzen baldin batugu. Ze Julen eta Mata, abizionatu mailan, ez dira normal. Hortxe, Julen sake egiten. Iker, ondo. Gaizki sartu da. Eta orain tanto polita, bere bigarrena, Matak egindako hauxe. 2-11. 2-11. Ez dute txiko, noski, ez dute, naizta partidua gaizki euki, pelota aukeratzea dator. Mata eta ez dakit Solan, ez dakit zer ematen ari zaion osaien zapatilei Mata, hautsa kentzeko zerbait edo. Ze behin da berrita, Julen berak ere izan ditu hor gaizki emandako pausoak, eta nik uste hautsaren gati dela. Matak, Josu, Ikerrek, oso goitik, erdian. Josu, dominatu, bikain orain Iker. Josu ere bai. Julen, alberdi. Mata, Zabalera, Julenek atzera, ez du zertxero jokatu nahi. Iker, oso ondo Julenek. Josu katzera, tanto izango da, eta ekarri Asteazukoak. Zabalera eta pelota txarra ipini dio Alberdik, Zabalera Alberdik, Matak eraman, atzera iruritak, erditik Asteazukoak erizegik, eta pelota txarrean jarri dio iruritari. Mata, Josu ekarri, moztu Matak, Julenek aurrean jokatu nahi du, eta azkenean oso etxian ari dira jokatzen, gauza irten ere etzezkiek egirtetzen, eta 12-2. Alde handia da, partidu erabakitatako, baina nik uste jokua ikusi behar dugula orain dut. Ze gorriak pelotari handia dira. Unai Mata eta Iker Elizegi. Julen Alberdi. Botibolea, ez du ekartzerik, 13-2, eta marka handia darama Unai. Lautan tosakez. Asko da. Julen, patxara. Hortxe. Atzeko orbare kontra pelotak probatzen ez, ondo ezagutzen duelako. Bera sake egiten. Ikerrek ekarri, Josu. Atzera. Ikerrek. Julenek, atzera. Ikerrek ekarri. Josuretzat. Pelota gozoa. Rebote botatzeko mukoa, baina eta tanto. 14-2. Berehala esango genuen partitu hasi denean, markailuak hori erakutsi behar zuenik. Bueno, kantariak ere badauzkagu hemen atzegaldean, zerbait behar dugu. Julen, 14 lortu eta sake egitera. Hortxe da.
ezker pareta jo, ezker sartuko da, eta txapagainak geratu da Ikerre pelota hori, ozta ekarri Julenek, eta orain lantzeko atzelariaren zat, iruritaren zat. Ondo ala ere, Erizegi, Josu dominatzaile, txokotik, ekartzerik ez, 15 eta 2, eta bere buruarekin, bere jokuarekin, gauzak zienestu ezinean dabil Elizegi. Eta esango nuke, Matak animo guztiak galdu dituela. Julen, zaka egiten. Ezker sartuko da Iker, eta ekarri entregatu Zabalea Julenek, eta orain Josu dominatuz. Bera da berriz ere, atzera errebotera botako duena, boleaz Ikerrek, oso oderki. Julenek moztu iesean bezala, ezker sartuko da orain, ez eskubiz irurita. Iker, moztuz. Julen kirimatu nahi du, eta Matak azkenean, nik uste hori esan diola bere buruari, bazen garaia. 3 eta 15, bazen garaia. Bota eta tantorik ez egin. Eta ilo bizi jokatu, eta tantoa lortu dute. 3. Beste galdean, 15. Unai bat, Mendillorriko motila, oberena taldean dabilena. Zabalera. Iruritak. Ikerrek. Iruritak atzera. Asko gozatzen ari da, aurtengo txapelketa honetan. Aurrekoan ere bai, eta orain ere bai. Aurrean orain, Josu beraz, moztu egiten du jolasean dabilera zango nuke. Elizekik ekarri, Julen ezaren du, atzera honek. Ikerrek ekarri, Julenek txokoan, eta ez da fin-fina izan, baina 16 eta 3 markagailua momentu honetan. Erabat urdin. Aurreneko partituan ere aixe nagusitu zuran Alberdi eta Irurita, eta gaur ere bide hori darama partiduak. 16 eta 3. Julen, zizurkilkoa zake egiten, hortxe duzuen. Zabalea. Iruritak. Ikerrek. Atzera Iruritak. Ondo. Iker. Mata atzera. Julenek atzera. Aurrean ez du jakina izertxo ere, eta tanto hau Josu, ez da bolea sartuko da Iker, ekartzea baino ez, Julenek txokoan, utziko du, handik atera. Matak, Zabalera Julenek, eta txapagainan utzita, 17 eta 3. Torero zezera mendiratu samar ikusten duenean horrelako jokua egiten omen du, paseak aize, eta horrelaxe lortu du jendea txaloka jartzea. 17 eta 3. Ez genuen esango hasieran partituak horrela bukatu behar zuenek, edo bideo hartu behar zuenek. Julen zaka egiten. Matak atzera. Nik uste txipen ez jokatzen ari dira gorriak, Ikerrek. Josu. Ikerrek. Eraman Julenek. Zabalera. Matak. Josuk hori ere oso ondo kubritu du. Bere izango da. Jotzen, baina utz egin du. 4 eta 17. Dantza handixamarra izan du tanto ondan, eta ez dakit horrek erasan dionez dion, gutxienez, hori baino pelota zailago eman ditu, eta Sotamanoz eraman nahi zuen pelota hori, galdu egin du. 4 gorri, 17 gorri, hortxe. Mendillorrikoa. Josu. Iker ezkerrez.
Ondo, Asteazukoa. Josu berriz ere. Animatzaile asko ekarri du, Josu. Nafarrak etorri dira. Benga Josu, inoz egira denbora guztian. Ez egiten entzuten duzuen, Zabalean Ikerrek, Julenek ondo. Julen terrible esaten dute. Nik uste partidua lasa ikusten ari direla eta jolaserako daudela pixka bat animatzaile hauek. Josu berriz ere. Iker. Josu katzera. Ezkerrez ezin ekarri Ikerrek. 18 eta 4. 18 eta 4. Latinez esaten dute suertea egin da dago, eta nik uste gaurko suertea egina dagoela. Hemen ere. Nekez ardezake partiduak buelta. Ikerreko zauza ekarri, irureta bipareta, eta tanto. 19 eta 4, atzelaria jolasian piparetak eta botatzen astuntanean, esan nahi da, erabaki beharrekoak erabakita daudela, eta arerioek ez daukatela zer egin handirik. Julen hortxe saki egiten, ezker paleta jo, esku bizartuko da Iker, iruritek atzera, atzera berriz ere iruritak, ekarri Ikerrek, gozo, Julen entzat, Julenek ere atzera, Ikerrik ilimak egin nahi dizkio bikote ordinak, iruritak, atzera, behin da berriz bizkarra Asteazuk hori ere akusten, Julenekora, atzera Julenek ere, eraman, gozo eraman, Ikerre elizegi, bera jotzen baina erditik, baina ezker paleta jo, eskubi sartuko da irurita. Iker asko luze doa tanto hau ere, beldur naiz, berriz ere urdin izoten eroriko. Josu Zabalera moztu, eta alaxe izan da 20. borobila, eta gorriek lauko hortantxe planto egin zuten 17 laukoan, eta ez dirudi partituari norabili aldatzeko gauza direnik. Julen, zizurkeikoa, hortxe. Ezker parita jo, eta ezkerrez Iker elizegi. Josu iruretak. Iker, iruritak. Bat eta galdu du irurita, baina beste guztiak denak frontixean jarri ditu. No, moztu Ikerrek. Eraman Julenek. Julen orain, eta atzera botako du. Bota ere bai iruritak, eta 21 eta 4. 21 eta 4. Aldatuko alda. Pelota mundu hau datorren astean gogoan izan 25 eta 26an finalerdia jokatuko ditugula, eta batez ere gogoan izan emakizun hau 6:30 hasiko dela, eta lehendabiziko partida neskek eskainiko digute, gero gizonezkoa promesetan, eta nagusiak azkenik. Julen, azkeneko sake egiten. Ezkerrez Iker, ekarri, iruritak atzera gozatuz, alde handia dago gaur, Josuren maila izugarria baita antiguko pilotaleku honetan. Julen emoztu, matak ekarri, eta Josuk atzera palanka handiarekin, Ikerrek ekarri baino ez, txokoan Julenek utzi, eta 22 eta 4. 22 eta 4,
ez da erabakiorra izan, baino markagailuari begiratzen baldin badiogu, bistakoa da, Julen Alberdi eta Iruritak aurten esperantza handiak behar dituztela izan. Ze ondo jokatzen ari dira, eta nagusitasun handia dago batez ere Iruritaren aldetik. Laburtzera, partidu hau, esan bezala, 22-4, Julen Alberdi eta Iruritaren aldekoa izan da, Unai Mata eta Iker Elizairen kontra zuten honetan. Lehen da biziko partidan berriz, zerbait esatekotan, goratu behar dizuet, Unai Alberdi eta Santa Mariak urrenko fasea jokatzeko aukera irabazi dutela eta bazartu eta geratu direla Aitor Zabala eta Aratz Oliden. Eta besterik ez, aste honetakoak hemen bukatu duko dira, hemen bukatzen ditugu, datorren aste artean, arratsaldeko 6:00 hemen nahi zaituzteko. Datorren astean, 3 partidu eskaintzeko asmoa dugu, gure kanale txiki honetan, antiguko pelotalekutik eskaintzen ari gatzaizki zuen partiduetan. Besterik ez, astebukaera batez ere ondo pasa, eta datorren asteartera arte, hementxe espero zaituzteko. Ondo izan.